nire ondoan lasai, hor zara geri, galderantzunetan, zabiltza igeri. Naizta ez duzun ulertzen, esamina erdi, idatz ezazu zerbait, jarraitzazu Fredi, euskera hemen ez da puntuatzen gehiegi. Maketo jaio nintzan, nire ama maketa, traina matienako, lagunei arreta. Baskuentzez zero baina, ara galdeketa. Oye, perdona aquí, pone oposaketa. Yo quiero opositar, pero no va a entrar en ETA. Aurpegia raroaz, orain dizut entzun, eta ez dakit nola behar den erantzun. Ez daukazu ez gogo, ez asmo ez entzun, baina oposaketa zuk egin nahi zendun, ertzaintzan jente bila omen dabiz lagun. Bai preparatzen nabil, txelaina izateko, kobratu eta fijo, neuretzat kompleto, ta horrek euskaragaz loturan ondeko, enkarteladetara furgonaz joateko, nire porrak ingo dau euskeraz ederto. Beraz porra kontuan, zu zaitugu maixu, baina hemen oraintxe ondo ez zaude aizu. Eta bengoagatik kasu egidazu, bengoan bekorrika alde ginezazu, eta lasaitu baiez bainita baitazu. Euskeraz egiteko lagun enozu gai, lekitxoko antzarretan patxaranetan blai. Neska polita ikasi nuen eta zegoai, erdalduna izan arren, izango naz lasai, kale garbitzailez lehendakaria bai.